Sahara eguna ospatuko dute ekainaren 25ean, Astran. Sahararen eguna ere ospatuko da Gernikan. Astrak Sahararen egunari tarte bat eman nahi dio Urdaibain. Horretarako ekainaren 25ean, ostirala, zenbait ekitaldi egingo dira eta lehenik eta behin dokumental bat eskainiko zaie bertara hurbiltzen diren herritarrei. Hau arratsaldeko 5:00 6:00 izango da. Ocupación S.A deitzen den dokumentala eskainiko da. Dokumental honen ostean, zenbait taldek espektakulua emango dute 11:30 arte. Kontzertu hauek Saharako herriari laguntzeko eskainiko dira. Musika taldeen artean, hauek egongo dira. Gatibu, Super Cremalleras, DJ Ausoko Behatz, Pablo Che eta Culebra Crew, Poniente Crew eta Islem Hijo del Desierto.